Kaixo guztioi, Aitzibiri Baibarriaga naiz, 31 urte ditut eta Bilbotara naiz. 2011garren urtetik Bilboko udaletxean zinegotzia naiz eta datorren urteko 2015eko hauteskundetan Euskal Herria Bilduko hautagaia izango naiz Bilboko udaletxean. Konbentzituta gaude bestelako hiri eredu bat garatu behar dugula, konbentzituta gaude pertsona guztiak lehentasun dituen udaletxe bat eduki behar dugula eta datozen urteotan ezkerretik eta auzotik garatuko dugu hiri honen etorkizuna.